Datorren maiatzaren 18an La Fuga mendi lasterketa izango da. 43 kilometro memoriaz. 43 kilometro GR 225 zehar izango da. GR hori bizitzaren batzuentzat bizitzaren ibilaldia izan zen, besteentzako hiltzeko ibilbidea izan zen. Aspalditik darama herriak mendian egin zen ibilbide, presoak egin zuten ibilbide hori lantzen, eta horre lanketa izugarria dago hor. Gu etorri gara hori borobiltzera, ez? Eta gaurkoan, kirola, kultura eta memoria historikoa borobiltzen duen ekimen hau bultzatzera. Alde egin zuten 785 pertsona, 206 akatu zituzten, eta 15 geroago Ciudadelan fusilatu egin zituzten. Ba, lasterketa hau prestatzen da memoria historikoa mahaiaren gainean hitz egiteko, gazteengan hurbiltzeko, kirola sartzearena ere beste bizilagun eta beste esparru batzuetara iristea laguntzen duelako, eta nola ez kirola, kultura eta memoria historikoa guzti hori lotzeak segurazki memoria historikoaren alde hitz egitearena eta ezagutza hori bermatzea lortuko duela. Beraz, ezin ez egon momentu honetan, ez? Ekimen honetan. La Fuga ez da bakarri lasterketa bat, baizik eta memoriaren lasterketa bada. Animatzen zaituztet korrika egitera, zeren horrekin egiten duguna da ez ahaztu, eta batez ere ez ahaztu ultraeskuina egin zutena. Beraiek azkar tapatzen dute bere krimenak egiten dutena, eta guk gizarte bezala ezin dugu ahaztu hori. Listo?